gutxi barru, kontzertuari hasiera emango diozue. Azaliguzu pixka bat, nolako kontzertua izango da, nolako kantuak? Denetik eukiko dut, eta gehiengok martxosok izango dira. Lan asko izan da, kontzertua antolatzea? Más o menos. Bai. Ensaio asko egiten dituzue edo nola moldatzen zarete? Bueno, oain gutxi eukitugu, baina eukitze ditugu astero. Zenbat denborako kontzertuaz gozatu gal izango dugu? Ordu betetxo bat, ola, más o menos. Eta gaur Santio jaiak izan da, zuentzat gauza berezi izango da, ez? Protagonismo puntu hori izango duzue, zuen kantuak hemen herriaren aurrean abestu ahal izateko, zer sentitzen da? Poza. Urduritasun egin bat, baina estelaria, poza. Ondo egingo duzue? Espero. Espero.